Halaxe da. Hemen gaude Andoaineko Ondarreta Herri Eskolan eta azterketarekin hasiko gara. Oso urduri daude eta horregatik bota ditugu gure nerbioak. Hemen dago nire eskuinaldean Isabel eta nire ezkerraldean Naiara. oso ongi Isabel eta Naiara eta ni Mikel. Azterketarekin hasiko gara bai, galdera bat eta 3 erantzun. Lasai. Zurekin hasiko naiz Isabel. Badakit urduri zaudela, baina bueno, venga ba. Zure ama ferreteri batera joan da eta hauxe eskatu dio dendariari. A. Brida berdeak. B. Kulero txuriak. Eta C. Azeituna berde kantxoaz beteta. Zein da erantzun zuzena? Bai aldekizu zer diren brida berdeak? Ez. Ez. Baina egin du aldezkarte, esaten den bezala. Asmatu duzu Isabel? Bai, oso ongi Isabel, oso ongi asmatu duzu. Jazta, artista zara. Naiara, zuri. Ama, gaur bazkaltzeko nahi dut. Nola dago ongi esana? A. Almondigak. B. Albondigak. Edo C. Armondigak. A. Almondigak. Gure Naiarak esaten da ongi dagoela A. Almondigak. Ama, gaur nahi dut bazkaltzeko? Almondigak. Albondigak, be! Ai! Nik ere almondigak esaten dut, baina ongi esan dago albondigak. Begira, venga, zuretzako. Hortxe, Isabel. Daukazu koskia? Bai. Zuk? Ez. Badituzu. Venga, hortxe galdera. Zergatik sortzen da, Isabel, zotina? 3 aukera. A. Azkar jan eta edaten dugunean, aire pixka bat sartzen delako. B. Gorputzak barre egin nahi duela esateko modu bat da. Eta C. Ahoa 10 segundu baino gehiago irekita dakasunean. Zein da aukera? A. Isabelek tita batean pentsatu gabe esan du A. Bai, oso ongi Isabel, oso ongi. Naiara, zure galdera. Esaten dugunean aze parea, karakola eta barea, zer esan nahi dugu? A. Bi pertsonak oso motelak direla. B. Oso ongi moldatu eta antzekoak diren bi pertsona direla. Eta C. Karakola eta barea oso parranderoak direla. C. Naiarak esaten du C. Karakola eta barea oso parranderoak direla esan nahi duela. Segurazki parranderoak izan dira, baina aukera zuzena da B! Ai, oso ongi moldatu eta antzekoak diren bi pertsona direla. Zuk uste zunun A zela? Bai, ez da. Nola ixten da autobusako atea gidaria jeisten denean? A. Autobusan barrutik manibela batekin. B. Kontrol panelean botoi bat edo palanka bat du eta ematerakoan mekanismoa aktibatzen da. Eta C. Ferme le bus, botoiari eman eta itxi baino lehenago gidariak korrik ateratzen da. B. B da. Bai. Kontrol panelean botoi bat edo palanka bateri eman da. Bai. Asmatu edo bai ala ez, botoiari eman bat zaio, palankari eman bat zaio. Bai, alaxe da eman bat zaio. Artista Isabel oso. Shakiran kanta ezaguna batek esaten du. Txamina, mina, Nola jarraitzen du kantak? 3 aukera. A. Traka, traka, B. Waka, waka, Eta C. Masa, masa, Waka, waka, Shakirak esaten du. Txamina, mina, Waka, waka, Oso ongi moldatu zaten. Bueno, ikusten duzue, azterketa aprobatu duzue, biok aprobatu duzue, hauxe da jakintasunaren domina, jarri domina, oso ongi, ez da txokolatezkoa, jarri domina, jarri. Oen egingo ditugu txaloak. Txaloak egingo ditugu, Isabel. Bai, zenbat txalo merezi dituzue? 7. 7 asko dira, oso ongi.